zurekin eta zure espirituarekin. Senideoz, aitor ditzagun humiltasunez, gure pekatuak misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Martin Manuel zure zerbitzariaren gorputzari lur ematera goazen honetan, emaiozu parte zure aukeratuekin zeruko zorionean. Bizitza honetako erioz lokarrietatik askatuta, zure aurrera egar dadin piztuera egunean. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure gen eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apokalipsis liburutik Iguane zelula berri bat eta lur berri bat ikusi dituen. Eta oio handi bat entzun nuen, aulkitik. Ona hemen jangoikoaren etxola, gizonen artean. Haien artean biziko da. Haien izango ditu bere herri. Eta jangoikoa haiekin izango da, haien jainko. Begietako markoak txukatuko dizkie. Ez da izango gehiago, ez eriotzarik, ez negarik, ez garraxirik, ez asekaberik. Lehengoak joan baitira. Aurkian zegoenak esan zuen. Orain, gauza guztiak berri egiten ditut. Jaunak esan. Eta arkituko duzue zuen arimintzat atxeden. Nere uztarria leuna baita eta nire zama harina. Jaunak esanak.
bere mezua ulertarazteko eta baita ere bere mezuaren inguruan pentsarazteko. Eta paraboletan ezagunenetako bat eta unkigarrienetako bat dugu artzai onaren parabola. Eta hain zuzen ere, gaurkoan Martin Manuel despeditzen ari geran honetan, Jesusek parabola horretan nolabait ere helarazi nahi digun, ulertarazi nahi digun mezu importante bat aipatu nahi nuke. Hain zuzen ere, artzaionaren parabolan Jesusek ulertarazi nahi digu gutako bakoitza berarentzako importantea gerala. Artzai onak ez duela artaldea bakarra talde kolektibo bat bezala hartzen, baizik eta ardi bakoitza bereizten duela, ezagutzen duela, eta denak zaindu, denak gorde, denak bide honetik eraman nahi dituela. Modu hortan Jesusek adierazten nahi digu jainkoekoak nola maite gaituen gu, eta nola ezagutzen gaituen gu. Nire maitasuna ez da bakarra maitasun kolektibo bat, multzo osoa maite duela, baizik eta gutako bakoitza ezagutu, bereiztu eta maite gaituela. Eta horrek ulertzen nahi digu baita ere gu Jesusentzako denok importantea gerala, denok beharrezkoa gerala. Eta baita ere gure herrietan, batez ere gure herri txiki hauetan, ohartzen gera pertsona bakoitzak ze balioa dauken. Ikusten ditugu beste lekuetan hiri izugarriak milioika eta milioika pertsona bizi direnak, han ere pertsona bakoitza importantea da, baina askozaz ere zailagoa da hori ulertzea. Gure herri hauetan 55, lagun bizi giran hauetan denak dira ezinbestekoak. Eta gutako edozein faltatzea beti danontzako halako hutsune berezi bat da. Martin Manuel, nik ezagutu nuen, honea aiatuta, dela 20 urte aiatu nintzen parroko bezala, eta garai hartan, oandik aktibidadean zegoan parte hartzen zuen beti igandero elizan, eta egin izan genitun auzolanetara eta beti etorri izan zen. Gizon humila, gizon isila, baino bere presentziak, bere parte hartzeak denoi mesede handia egin zigun. Eta nik batez ere aipatu nahi nuke parrokiaren alde berak egindakoa. Azkeneko urte hauetan, austiralero, betelun egoten ginen, meza ematen dugu, hango erdiken, eta antxe honu da gauza izan duten arte Martin Manuel. Gaukoan, goiko, zeruko, gure hartzaionari bere alde eskatzeko hementxe elkartu gera. Konfiantza osoz, badakigu, esan digun bezala hasieran aipatu dudan bezala, hartzaionak ezagutzen eta maite gaituela. Eta Martin Manuel ere ezagutu eta maitatzen duela. Horregatik eskatzen dioguna berarentzako ere atsegina da. Gure senidea Martin Manuel artezala goiko zegoan, betireko hartaldean, han egondaria, atsedenean, zorionean, gure jaunaren eta bere beste munduotako gertukoen konpainian, eta handik ere egin dezala gure alde. Gure frutuitzak asko
zaitez. Amen. Ager zaitez jauna, Martin Manuel, zure zerbitzariaren ate, eta egizu berorentzat eskaintzen ditugun pakeopainen bidez, pekatu kutsurik edo argalkeriaz egindako utzi gelditu bazaio, garbi eta barka dakiola Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Egoki da bai eta zuzen ozai eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoikoa guztidun beti eriko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Berak guztien alde hilda, gu guztio betirako hilez gaitezen. Gehiago oraindik, bere bizia eman du, gu guztio betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik, aingiru taldeekin batean goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen dugula. Santu zera bai jauna, eta santotasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak santu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogia hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoa berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nire ogolaren kaliz data, itun berri eta betikoaren ogola, zuentzat eta askorentzat bekatuak markatzeko isu
egiztune hau nere hori garri. Zure semearen eridotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salamenaren kalizan eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odorak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, erabazu gaitasun osora, Leo gure eta Santorekin, Florentzia gure hartzaiarekin eta erditizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, bizteko txarapenean, bat diren gure eselideak Martin Manuel eta gure hildako guztiak aritzazu zeure aurpegiaren argita. Errut izak ezibu arren guztia betiko bezitza itxe dezagun, Angoikoaren Ama Maria doatzuarekin. Haren zera Jose Santuarekin, Apostolu Santuekin, Santiago, Herrioteko Santariarekin eta gizarte guztietan zure adesende izaten Santuekin, haiekin batean gore eskaitzan Jesu Kristo zure zurearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zure daita jangoikoan guzien horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aitza guztia, gizaki eta gizaki guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildu gabe esan dezagun. Gure aita, zeuena, santu izan berriz zure izena, atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik. Emai guztu pakea gure egunotan, zure errukien esker pekatutik garbi bizi daitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi
bezera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Nahi duzue pakea elkarri. Bakea zure. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatuak entzituena, zorionezkoak jaunaren maitatua. Ona, eta Señor, parrokiaren izenean eta familiaren izenean eskerrik asko gaur honetan
gure senideari, azken agurra egitera, familiari, nesamina hauetan laguntzera, eta jargoikoari bere harimaren erregutzera. Ohitura dugun bezala, hemen tokatzen da hurrengo mesetan, hau da, uztailaren 26ean, atxaldeko 5etan, larun batez, berriz ere gogoan izango dugu bere parrokian Marti Manuel. Eta orain kanpo santu aldera horretik, azken erresponsoa egin dezagun.